momentu konkretu bat izan zen, nun ate bat irekitzen zen. Egia esan, ordura arte zegoen egoera, ba nik uste dut aurreko bake prozesutik zetorren egoera bat zen, hau da, bertan bera ongi bukatu gabeko prozesu bat, bere ondorioak izan zituenak baita, ez da, eta zentzu horretan, modu baten ero beste baten, ez da, bai ematen zen guk ere, gure hausnarketa prozesu baten ondorioz, apustu zoena lista baten, apustu zoena lista bat aurrera eman Marcela argi izan genuen, da horrela adirazi genuen, eta ezker hartzelak berak egindako barne hausnarketa horren ondorioz, ez da, ziklo berri baten hasiera ematen zuen, baina, karo, danak behar du bere prozesua, behar du bere gestioa, eta horretarako akordio bat posible izateak, irekitzen zuen etapa berri bat, lortu arte hori sekarren, lortu artean ondorioz, ondoren, nik uste ondorioz baita zentzu baten, baina ondoren, Gernikako akordioan handik hilabete batzutera egin zen, Euskal Herria eskerretik akordioa ere urrok urtarrilean, iparraldeekiko ere engaiamendua bertzaren batasuna sartu zena, eta hegoaldean Aralar, osea, horrek ekarri zuen, nik uste dut, etapa bat ireki zuen, eta gauzatu zuen soilik akordioetan, guretzako oso garrantzitsua zena, eta uste genuen apustu honek izan behar zuela, osea, bide bat irekitzen zuela, baina etzela izan behar soilik hauteskundetarako akordio konkretuak, baizik eta akordio estrategikoak izan behar ziela.